Nekatuta zirudien, esku bat lepoatzean kokatu zuen ukalondoa altxatuz bere burua eskutatu nahian bezala. Gero, zerbait esan zuen. Ikusten ez zuten auto hilararen bozina zaratarekin galdu zena. Iñaki Abaituak, badazpada, ordua emanez erantzun zion. Bost ardiak esan zuen, eta segidan erlojua arretaz begiratu ondoren minutu eta erdi pasa. Ez irudien entzun zionik, aurpegia igurtzi zuen bi eskuez. Gerora, etxean hainbat aldiz ikusi beharku zion keinuarekin. Piztu dezakek, ez nanagok eta esan ohi zuen. Ohean eseri eta bi eskuez aurpegia igurtzen zuela. Ordukoan mostradorea alde egin zuen eta barraren kontra jarrita. Komisaldegitik ihes egin ondoren auto baten azpian igoratako gauaz mintzatu zen. Bere buruarekin ari bailitzan hitz egin zuen. Tarteka hitz solteak eta batzuetan perpaus osoak irensten zizkion iskanbila gero eta bortitzagoaz arduratu gabe. Hotzaz mintzatu zen, ondo asko sekiela bai, Gasteizko gauak hotzak zirela. Bere inguruan mugitzen ziren polizian bota, beltz erraldoien ikuskizun irak ikaragarriaz. Eta ondorengo isiltasunaz gero, boten hotz astuna eta sirenen aiene, zorrotza baino ikaragarriago gertatu zitzaion isiltasun mehatxugarriaz. Eta hotzaz berri ere, ez dakizu zein hotzak diren Gasteizen neguko gauak. Eta ustakabean, irten zitzaion pisaren berotasunaz. Zeinaren bila eskuak izter artean gorde baitzituen gau osoan. Oso luzea da gaua, esan zuen, samurra iruditu zitzaion ahotsez, bihotzaren taupadek sakonago egiten duten isiltasun pisuak itotzen zuela adierazteko. Bihotza estarrian sentitzen duzunean eta besterik ez.